Beasainen, Bikainaren amarrean. Ondo erantzun dio. Bikaina, bikaina, eta hori ezker paretan pilota ibili delarik, eh? Bila, ez, atzera egin du. Eskuine, Zartola. Txarra, ez da txarra. Olea, luzea, atzera egin behar. Zabaldu ongi. Pasa ingo da. Bai, beti gora. Pasatu egin da. Zaiola hor. Eta bizi mandio, baina. Zake hona baina. Ezker airearen bila Iñaki indartxu, baina gehiagi zabaldu gabe. Bai, ongi. Bai, ongi. Ezkerrez laso. Ederra, kanpora ordea. Artola. Ez da txarra sakea. Ezkerrez alegiako atxoko handejada. Rapatu. Eta orain ordea besteak dot. Falta. Bai. Garbi. Garbituta bezala behin. Hogei urteko Nafarra. Uf, sakea traketi. Bueno, sake hobea okurutzatu ebintzet. Ongi erantzun du orain. Bila, eh? Bueno. Txapa! Ah. Oso ondo restotan, eh? Bikaina. Begira, nu jarri dion. Bila orain. Gantxo ona. Eta ezin bildu harto. Nik laso ondo ikusten dut, eh? Sake restatzen ondo. Eta oso valiente. Eta pelota... gora, airearen bila, bolea botean orain, unai Ormabiko luze xamarra ez, atzera egin behar azkenean ondo, bai, ondo. Ondo tanto, bikain ari da jokatzen Artola geuxi ordea, eta falta, falta. Hauxe, an... Artolari bat apuntatu dio bai, bat ezker paretan hanka gainera torri zaio tenda, ba, hortikan begira angelu kontu da dira bai. Bikain berriz ere restoa, gantxoa indartsu erdir ditik, zabaldu nahi unaik. Atzera. Hortan ari da ondo, Artola. Botean jotzen duenan ez du asko arrotzen da, airera jokatzen ez dio errasuzten lasori Artolak. Hor gutxin dio, hor gehitxuo. Bila, oitik, bera, bai, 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 Zaparra eta, eh? Sake ona. Ondo arrestatu du, eh? Iriki ez genia. Eskuinez ona. Bila. Bizi, eh? Berak, eh? Bai, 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 emeretze. Romarik. Ondo, ondo. Dotore hartu. Bere buruari denbora eman. Gantxoa, arrapatza. Laso. Eta txarra sakea. Dotore, erantzun dut. Ikain, Iñaki. Eskuinez Artola. Aibilin zaio. Gainera, baina ongi moldatu da. Ara, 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 ara. Tasordea. Uztuzte hau. Azeta. Ez da txarra sakea luze-luzea zazpigarren kuadrotik. Gainean, Ormabikoa harrapatuko aldu. Bai, eta bihurritu. Bai, ezker paretakin laundu. Asko ari dira bilotan errasti. Nagusitzen nahi zaio gaztea, eh? Nagusitzen nahi zaio. Asko ari dira. Bazuk, eh? Ez era hori, eh? Geni hori, eh? Zezen Nafar gorriaren. Bai, bai, bai. Agor. Bueno, Artola gero, bai. Artola gero, bai. No, mendiko... Naiz eta alegiakoa den. Oain ikusi, eh? Ezker pareta jota, aidea kentzeko. Ezkerrez aurreratu, ezker orman sartu aurretik. Artola tantoa mendean hartu nahian, indarra sartu dio. Bai, horre man dio. Arro egin, aki. Barrura. Otean laso. Ez da txarra. Zabaldu, geitxo. Geitxo. Zortzi. Partida profesionalik. Urrengo asteburuan. Orduan guke bai. Bere bai. Ederra. Jaso eta altura eman. Eta bere buruari denbora ere bai. Beleak ala ona, eh? Hau da jokatzen. Bikain ari zaizkigu. Bikain. Jaso, Iñakik. Eman eta hotelean elkar pilotak bere pilotaren jaia edo eginen duela laisterka
Laugarren kuadroan potea, sakea ez da txarra, eta ez du erantzun. Eta emateko, eta txapelketak eta egiten dituzte. Hemen, aurreko larun batean, hemen izan ziren elkarpilotaren finalak, larun bat goizean. Eta ekainaren zazpian egin behar omen dute gala edo delako festa hori. Erkin, aki! Bai! Herrian ari dira pilotan, eh? Unda amar pilotaka da, eta erritmo bizia. Ona. Goitxi, tempora. Onde errez txokora. Ez zin ordea gauza gorrela abia dak. Ostu edo lapurtu egiten dizu denbora. Hemen ez dago beste sekretuikan. Horrek, usten zaitu denborari gabe. Abiadura gehien amatei una horren hausitzen da. Usi. Txapa! Ja, tantoa egin ez zuen bestela. Zaki indartsua... Baina bikain erantzun, begira nun jarri dion. Ai, bai, eta gainera aldentzen ari zitzaiola, barru aldeti pilota, eh? Hor eskerrez. Eta parejatare bai, eh? Hor gurutzatu esini dabil, eh? Barrutik ez da hoaizki, eta ezin atera. Pozik, irri fartxu. Eta jende asko gaurre, eh? Kampoan potea, amairu eta bederatzi. Hor ikusten... Pixu ematen du, eh? Ibili itzen beraz, hiere, derbi zarraiekin, motorra trukatuta. Ederki, ez du asmatu in... Augarren kuadroan potea eskuinez, eh? Iaia preso geratu da zen. Hemen da Iñaki, aixe biltzen da hartola. Bai, fizikoki oso mutil indartzu da. Horretik... Ongi urutzatuan, ala ere eutxi. Atea indu. Bueno. Hau zailagoa da. Hau zailagoa da. Bikaine, hau bai. Amarruzgarria da. Ezkerrez, bila. Ez du asmatu. Besteak ere ez gehiagi hon mabiko. Ona. Ederra tantu, eh? Io, kostatu behartza io, baina... Zake ona. Luzea bine pein. Doi mutxegi, eh? Falta! Momentu txarrek. Artola. Ez da txarra hori laburragoa, baina... Ederra. Amasei eta amabi. Geratu inda, pentsatu ez igual posturak intzokora. Barruan egin gotezion. Bai. Bila. Ordo aukera. Ona. Atera du nahi. Luze bine pein. Etzen urruti, Oskarren kuadroko arrastoa. Bera ere hortxe zen, han kaltxata, indurrak. Arrutik, zinkendu. Berdine pasatu da. Ezkerra irez, laso. Gainera atzera egin behar Nafarrak, ongi atera du, hortxe aukera. Ez da txarra, ez da ikaragarri ongi inaki, huts! Hor pixka bai, ja... Mugimendua pixkat nagixiagoak izaten dira, eta ez dira gauzak ongi egiten. Nahi, hormabiko egin nahi, baina erdian geratu zai orain, bila, ez da txarra. Hauza lagoa. Bueno, nahiko egin du motel, segi lanian! Ederra. Eutsi. Arrapatzak. Gehi Artolak amairu laso kemen da Iñaki. Laugarren kuadroan potea. Ez da txarra sakea. Bueno, oso ona erresto azkenean. Baren nuen zalantzaren makora joan notezitzaion. Ederki. Amalau eta. Zera du. Gainean da. Goiti garro. Hori pasa garbidez. Neri ala iruditu zait. Eta, bueno, oinak non jartzen dituzun, izaten da seinalerik garbiena, ez? Airean sartu behar duenaren za, baina zalantzaren bat izanen zuen, eta sartu egin da Iñaki. Kanpora, jo baitu. Ia salto inda, ia iskilera behar izan duta. Unai, zakea, erresto bikaina, sotamano, barru aldera, ez da txarra, bila, barrutik, onda hartola. Txaloak, labriteko jendeak, Gipuzkoarrari. Ezin, 22, etketan, harto.